krisi guan bergara bati koloria emone gontzala, esan ginoan agintaldi hasieran. Eta berriz be, herri bizixa izan zein laningo ginuala. Bergarrak ondo bizi gehitzen laningo itxeko konpromiso hartu ginuan, eta gaur, norabide horretan gauzatu ditugun hainbat proiektu eta lan erakutsi nahi izan dut zau Maialen Iriarteri. Herriko gune batzuk bizi berritzeko obra importante batzuk itxen gabiz. Eta esatako, irisgarritasuna eta bizikalitatea hobetzen laguntzen daben obra batzukin ditugu. Espazio berrixa sortu ditugu, eta beste batzuk herritxarentzat berreskuratu. Eta askotariko biharrei erantzuten gabiz. Abia puntua beti be pertsonen gan jarriz, eta periferiak erdigunean jartzen saiatu ga. Askotan dinogu hori, eta horrekin esan nahi duguna da, askotan kontuan hartzen ez dien horrek, kontuan izaten saiatu gala. Indugunaz, arro gare, baina itxeko moduan nabarmendu nahi dugu. Hori dana herritxarrekin da eragilien elkarlanean itxen gabiz. Lankidetza publiko komunitarioan urrats handiak inditugu, eta erekin lanerako eta erabakizetako espazioak konpartiduz. Adindanetako herritxarrekin, gaztiekin, helduekin, bakoitzan biharra lehen eskutik entzuten, eta elkarrekin proiektua gauzatzen. Eta uste dut hori dala bidea, Bergaran bezala, Gipuzkoan be, aplikatu biharrekua, etorkizuna bestelako izango da behintzat. Azken urte hauetan askotan bezala Bergarara etorri naiz berriro ere, eta gaur Miguel Altuna lanbide heziketa ikastetxean tarte luze bat egiteko aukera izan dut. Ia 100 urteko ikastetxea beti ere inguruko enpresa eta inguruko industriarekin zerikusia izan duena, eta orain etorkizunari begira ari dana big data eta digitalizazioari sendo helduta. Egia esan, sekulako esperientzia izan da Euskal Herrian lanbide hezkuntzak aurretik ere bazuen eta baduen etorkizuna ikusteko garaian. Ehundu, eraldaketa sozialerako bulegoa ezagutzeko aukera ere izan dugu, pandemiatik sortu zena, udala eta herritarren arteko lotura izan zedin, eta hemendik aurrera jarraikortasuna izango duena, eta hainbat herritarrek bereien proiektuak bertara eraman, eta gero udalarekin uztertzeko aukera ematen duena. Irisgarritasunaren inguruan herrian eman diran urratsak ikusteko aukera ere izan dugu, hain zuzen ere beharrezkoa zelako zentzu horretan urratsak ematea, eta ikusi dugu beste alde batetik, adibidez eskolen inguruan eta aurrak herritarren erdira ekarrita, zer nolako jolas lekuak antolatu dituen udalak gero herrira zabalik egongo diranak, baina aurrek gaur egun gero eta zailagoa duten herrietan jolasteko eta gozatzeko aukera ematen dutenak. Arrizuriaga jauregiko obrak ikusteko aukera izan dugu, bertan kulturgune bat eraikiko da eta baita emakume etxe bat, eta bai proiektu batean eta bai bestean ere herritarrek parte hartze zuzena izango dute, etorkizunean zer nolako kultur eredu nahi duten eta zer nolako emakume etxea nahi duten erabaki ahal izateko. Beti azpimarratzen dudana, egiteko modu bat, herritarrak erdian jartzen dituen egiteko modu bat, eta gure udaletan, Euskal Herria Bilduren udaletan, behin bai eta bestean ere bain aurrera eramaten dana, eta guk ekainetik aurrera Gipuzkoako Diputaziora eramango duguna.